gaurko ekitaldi hau ez da hasten eta bukatzen hemen, baizik eta hau apostu etorkizuneko apostu bat izan nahi du eta elkar lanerako proposamena. Magisteritza eskolakuak, zuek, denon artean, ea lortzen dugu nolabait ere, ibilbide luze bat egitea. Eskerrik asko. Bueno, pues eskerrik asko lehenengo eta behin gonbidatzeagatik. Euskal Herriko Unibertsitatea gonbidatzeagatik eta gure ikerketa taldea bereziki gonbidatzeagatik. Ganere, bai. Aspaldian ikan ezagutu gara elkar, hainbat gauzetan ibili gara elkarrekin azkenengo urte hauetan. Eta irango, oraingo honetan eskatu digute pixkat saio berezi bat egitea, ratzalde osoa izango duzue gurekin. Eta bi fasetan banatua dago gaurko antolakuntza, gaurko ekintza. Itzaldi txiki bat izango dugu aurretik, ikasketxe digitalei buruz, eta gero horren inguruan parago prestatuta, baita ere parte hartzeko beste sistema txiki bat. Aurkezpena lehenengo, Carlos Castaño neuzue, Bilboko Magisterio Eskolako irakaslea eta Werlender talde horren burua. Eta zuekin batera bereziki lan egingo dute nire Aldameneko lagunak eta lankideak, Urtzagarai, berari dagokio lehenengo partea bizkate egitea, eta gero gure laguntzarekin, Eneko Tejada Garitanok, erabango du bigarren partea guztiak batera. Eskerrik asko etortzeagatik eta bueno, hemen gaude. Edizunean. Vale. Bueno, arratsaldeon eta hasiko gara. Dinamikak bi satitan banatuko dugu. Lehenengo sati honetan egingo dana da apur bat orain arte entzun duguna goizean eta eramain alde teoriko pedagogiko batetik eta gero bigarren parte horretan da gure arteko sare hori sortzeko bidea edo lehen urratsak ematea. Hortaz, garrantzitsua da hemen zehaztuko ditugun gauza batzuk kontuan edukitzea gero bigarren dinamika hori egin ahal izateko. Gure galdera hau da gaur egun erronka den edo etorkizunerako erronka den ikastetxe digitalak sortzea, eratzea edo eraikitzea. Eta hori erantzuteko, lehenengo galdera dobe gure datorkegun lehenengo galdera burura da ia nok egin behar duen hori, nola egin behar dugun eta zelan, zer bide hartu behar dugun hori aurrera eramateko. Ikuste dugu horretan danok garela parte eta ikastetxe bezala da helburua. Orduan, ikastetxea digitalizatzeko kontuan izan behar ditugu ikasleak, irakasleak, metodologiak eta materialak eta bestelako batzuk. Zergatik bestelakoak? Bestelakoak jarri ditugu gure esku ez dauden beste herramienta batzuk. Gure esku ez dago internetaren abiadura, gure esku gauza horiek ez daude gure esku. Baina badago gure esku ikaslearen arreta, ikasleari arreta eta ikasleen parte hartzea, irakasleon formakuntza adibidez, eta baita metodologia hauek plazaratzea eta material berriak edo materialak sortzea edo daudenak erabili ahal izatea. Ze internet oso handia da eta material ugari dago. Orduan, oso garrantzitsua beste ideia bat da guzti horrek lotuta daudela. Ikastetxea ezingo dugu digitalizatu olako baten bat kanpoan gelditzen bada. Gelditzen bagara irakasleok, gelditzen bagara metodologia, gelditzen bada ikaslea kanpoan, ezingo dugu ikastetxe oso bat digitalizatu. Egia da, ikastetxeak digitalizatzeko orduan, beti hasten gara pentsatzen, orain Heziberri daukagu buruan, eta orduan hor goikotatik, eta berantza. Niz hizkuntza arlotik nator, eta hizkuntzan, orain dela urte batzuk hasi ziren proiektu linguistikoaren inguruan. Nik uste dut horrekin lotura handia da, horrekin lotura ez, prozedura horrekin lotura izan dezakela ikastetxearen digitalizazioak. Ikastetxeak goitik datozen gauzak jaso egingo ditu, baina digitalizatzeko orduan gure testu ingurura emoldatu beharko gara. Hortaz, testu ingurua kontuan izatea ezinbestekoa dugu digitalizaziorako bideo honetan. Eta planifikatu egin beharko dugu kontuan izan da, ez bakarrik gure hurbiltasuna baizik eta mundu osoa. Digitalizazioarekin ikastetxeak ateak zabaltzen ditu. Ateak zabaltzen dizkio munduari. Ez dakit lehen entzun dut zera batean, aurreko islari batek esaten zuela bere alaba edo semea zera ilun batera, tunel ilun batetik sartzen zala ikastetxera eta gero bueltatu. Bueno, guk eman beharko diogu argia tunel ilun horri. Eta hori da ikastetxea digitalizatzea. Tunel ilun horri argia ematea. Gizartea barruan sartzea eta barrukoa kanpora, gizarteratzea. Orduan, berrikuntza zergatik. Zergatik, bueno, denok dakigu. Baina goizean altzatuta, nik lehenengo gauza egiten duana da WhatsAppa begiratu, badespada. Zime perdido algo, ban daukat. Orduan, eta gero,
pizten dute internetet bidez irratia eta entzuten ditut albisteak. Orduan, informazioaren eta jakintzaren gizarte batean bizi gara eta egunero etengabe ari gara informazioa jasotzen, era kontziente batean eta era inkontziente batean ere bai. Batzutan kaletikoaz eta jasotzen ditugu informazioak eta ez gara kontzienteak jasotzen ditugula ere. Baina horretaz gain, jakintzaren ekonomia batean bizi gara. Pasatu gara gizarte industrial batetik, jakindurian oinarritutako gizarte batera. Eta hori ere garrantzitsua da, zergatik da garrantzitsua, datuak kudeatzea ematen duelako benetako boterea. Azken aldian ere telebistan hainbat zera egon dira, nola da, erreportai eta big dataren inguruan eta horren inguruan. Orain, dirua eta ekonomia hori mugitzeko datuen kudeaketa ezinbestekoa da. Eta datuek oberen kudeatzen dituenak askotan lortzen du etekinik handiena. Hortaz, kompetenteak izan behar gara digitalean, baina kompetenteak izan behar gara ez bakarrik gu eta gure ikasleak. Kompetentea izan behar da nire ama, kompetentea izan behar da nire mama, ze azken finean gizarte horretan bizi gara. Bakoitza maila ezberdin batean. Ez da bardina, 80 urteko emakume bat, edo bosturteko ume bat. Ez nik ez dakit, edo guk ez dakigu bosturteko ume horrek, hemendik eta 30 urtera, zelan, lan munduan sartzen danean, zelan izango dituen eskuragarri. Hau da, beste egunean irakurren eban, ez dakigula lanen 60% zein izango dan hemendik 30 urtera. Zelan mota egongo den. Hortaz, ezin ditugu lan konkretu baterako instruitu azkenean, ez da irakatzi, instruitu ikasleak. Baizik eta kompetentziak, eta batez ere digitala, garatu, hoiek gero plazatu alizateko. Ikasten doan enean, plazatu alizateko behar duen momentuan. Hortaz, IKT-ak erabiliko ditugu ez ikasteko. Baitze, IKT-en bidez ikasiko dugu, IKT-etatik ikasi egingo dugu, beraietatik ere, elementuetatik, eta beraiekin batera ikasiko ditugu. Hau ez dut nik asmatu, hau ez iberrin dago. Nik forma baino ez diot eman. Hortaz, ez iberrerekin jarraituz, bertan, zehazten dira momentu konkretu batean, bukaeran, gaitasun digitalaren inguruan, bukaeran, zehazten dira, ze helbururekin digitalizatu behar ditugun ikastetzeak. Eta hor dauzkazu hiru helburu nagusiak. Banakako irakaskuntza horretatik arago joan behar garelako, elkar banatu behar dugu, eta bai ikasgelan, bai internet bidez, bai honekin prestatzen ari nintzen bitartean, joan nintzen Gasteizeko fakultate batera, eta bertan, bazegoen ikaslek sortutako plataforma bat. Eta zan, un rincón del vago, azken finean, zean igotzen zituzten beraien zerak, lanak eta punteak eta baina kartelean jartzen zuten elkar banatzen zutela jakintza eta arrazoia daukate. Elkar banatzen zuten jakintza eta kuriosamente kartelean bazegoen kodigo QR bat. Orduan zu zindoaz pasillotik iraganbidetik jaisten zenuen eta bilatzen zenuen zure asignatura eta sartzen zinera asignatura horretan. Eta gero klasera joan zintezken. Hortaz, nik uste dut bide hori ja batzuk hasi direla. Claro, gero ulertu behar dugun zer da elkarbanatzea, nola elkarbanatu dezakegun, zer dan bakoitzarena eta zer dan guztiona, baina azken finean badago gure ikasleen artean filosofia bat interneten bidez elkarbanatzearena. Ikasgela ireki eta zabaldu bat sortu behar dugu, eta ikasgela ireki eta zabaldu bat sortzeko ezinbestekoa dugu irakasleak ez izatea informazioaren igorle. Bagara informazio baten igorle, eta oso garrantzitsua den informazio baten igorle, dala guk emango diegu nolabaiteko bidea eta zabalduko dizke emango diegu menua ikasleari nolabait. Ez gara desagertuko, nik ez dut uste desagertu garenik ez gu, ez liburuak, ez inor. Baina bai, bestera batean bizituko dugu elkar bizitza hori geletan. Orduanik, ateak zabalduko ditugu. Eta nola ez, ados jarri behar gara guzti hau nola eraman aurrera. Ezin dugu banak egin, internet sare bat da, sare batek suposatzen du jente askoren arteko lotura. Eta, are gehiago, munduko jente askoren arteko lotura. Hortaz, gogoratu lehendik esan dugula ikasleak, irakasleak, eta metodologia eta materialak landu beharko genituzkela digitalizatzeko, ikastetzea digitalizatzeko. Ikaslearen kasuan, lehen hasi gara pentsatzen, edo esan dizuetia, ikasleak ez dakigula zertan egingo duten lan iaia. Helduko da, eta ez dakigu. Orduan, berak zer egin behar du? Ikasi behar du, edukiak ikasi egin behar dira, jakin egin behar ditugu eduki batzuk, baina batez ere, kontziente izan behar gara zelan ikasten dugun, zein dan gure ikasteko modua, zedanok ez dugu berdin ikasten. Ez iberrik ere zehazten du, bukaeran, ikaskuntza bukaeran, ikasle bakoitzak egin behar duela bere personal learning environment, pleak, norberaren ikaskuntza ingurunea,
Baina hori ez da, nik erabiltzen dituan lan gauza proiektatzea eta ipintzea. Eta orduan jartzen dute, edo zer, eta hor bata bestearen atzetik. Nire zait inporta ikasleek hori proiektatzen duten paper batean edo ez, edo ez da portfolio bat, ez da nik besopean daramadan zerbait. Baizik eta da, nola bait ikasten dudan enean, konstiente izango naiz, konstiente egin behar naiz, eta horretan badaukagu irakasleok lan handia, konstiente egin behar ditugu nola ikasten duten. Zer erabintzen duten ikasteko, eta norekin ikasten duten. Ikastetzeak, ateak zabaltzea, suposatzen du, kanpoko jentea ikastetzera etortzea. Hau ez da berria. Nire alaban ikastetzean badoaz, gurasoak, ipuina kontatzera. Baina, orain, areta gehiago zabaltzen dira ateak. Etorri daiteke, ez dakize teoria egin duen pertsona bat Skype bidez azaltzera, edo jarri gintezke kontaktuan email bidez. Eta egia da, batzuk erantzun egiten dute. Eta ikaslek badaukate aukera, jakiteko nok egin duen, nolakoa den, eta berarekin harremanetan jartzeko. Edo Skype bidez, ez dakit nongo ikastetzeko, ez dakit nor hurbiltzeko. Bai, orduan, ateak zabaltzen dira, baina ateak zabaltzen dira ez bakarrik herriari edo auzoari, ateak zabaltzen zaizkio munduari. Eta orduan guzti honetan, ikaslea konturatu behar da, eta konturatu behar da era konstientea, nirtzako palabra, hitz garrantzitsuena kontzientzia hartzea da. Kontzientzia hartzea, nola nik zelan hartzen dut informazioa, nondik hartzen dut informazioa, zer erabiltzen dut informazio hori jasotzeko. Gero, nola bermoldatu dezakedan informazio hori. Zenik zerbait jaso egiten badut, eta hori interneten baitan dago, web.0-en baitan dago, nik zerbait jasotzen badut, eman beharko dut. Berriro ere jaso alizateko beste zerbait. Ez badugu elkar banatzen, ez dugu jasoko. Hortaz, nola informazio hori kudeatu dezakedan, eta nola ze bide erabilitzakedan horiek zabaltzeko. Hori, olako ikasle bat aurrera eramateko, ikasle mota bat aurrera eramateko, irakasleen gaitasun digitalak ezinbestekoak dira. Irakasleok digitalki, ekin behar dugu zera bat, formazio bat nola bait. Baina hortaz gain hor badago Technological Pedagogical Content Technology, TEPAC delakoa, eta supatzut ezagutuko duzuela, non zehazten diren zeintzuk, ze aspektu, dizkagun nola bait, irakasle bezala, definitzen gaituenak. Niko horatzen dut, niretzako ni hizkuntza irakasle nintzanean, nire lehenengo aspektua zen edukiak. Nik askonekien gramatikari buruz, latinari buruz askonekien. Baina ez nekien nola hori transmititu nire ikaslei. Nik hori ikasi dut denborarekin eta landuz. Hortaz, irakasleak bai, jakin behar ditu edukiak. Baina jakin beharko du ere pedagogikoki nola landu guzti hori. Baina guia bizigaren gizartean ikusi duen guztiarekin badaukagu hor teknologiarekiko lotura hori ere. Hortaz, hor ikusten dituzu hiru borobil hoiek, handi hoiek, irakaslearen barruan egongo dira. Baina, momentu konkretu batzuetan, bata bestearen gainean eta beste lotura hoiek sortuko dira. Nik edukiak jakin beharko ditut, baina eduki hoien gaineko teknologia ere jakin beharko dut, eta jakin beharko dut adibidez, teknologia erabiltzen eduki horren gaineko berritze prozesuak aurrera eramateko, edo. Hortaz gain, jarriki beharko dut ere eduki hori pedagogikoki, metodologikoki nola eraman aurrera. Baita, zein dan pedagogia eta teknologiaren arteko lotura hori ere, teknologia pedagogikologi, jakinduria hori ere. Eta guzti horiek nahasterakoan sortzen zaigu erdiko gune txiki hori, baina sortzen duena hiruren arteko lotura, hau da, edukiena, jakintzarena, pedagogiarena, metodologiena eta tresnena. Asko entzuten dugu ere bai tresnak bideak direla. Tresnak bereziki teknologikoak, berdin zait, edo zein, balia bidea direla beste eduki batzuk lantzeko. Ados nago, baina ez guztiz. Nik uste dut tresnak erabiltzen ere ikasi behar dela. Tresnak edukiz bete egingo ditugu, emango diogu zentzua. Baina tresna bera erabiltzen ere ikasi behar da. Jakin behar dugu teknologia bera erabiltzen. Ez badakigu teknologia bera erabiltzen oso zaila izango da edukiz betetzea. Erabiltzen behar ditugunerako. Ikasleak esan ohi dugu askotan zera natibo digitalak egin direla. Ez dakit oso ados nagoen natibo digitalak diren edo ez. Egia da beldur gutxiago daukatela teknologia erabiltzeko. Horta orduan, bueno, nik ematen dio tableta labari eta berak atzera aurrera. Claro, ez dakit zenbat balio duen tabletak ere, eh? Orduan berdin zaio. Baina eta atzera aurrera. Eta orduan errastasuna dauka beldur gutxiago daukalako. Baina ez badugu bideratzen erabilpen hori ikaskuntzara, ez dugu jakingo, ikasten teknologia erabiliz, edo teknologietatik. Eta beldurra izalto egiteko modu bakarra jakitea da.
hori askotan esan hori da, arrazismoaren zera, arrazoia, ez jakintasuna da. Ez dugu, daukagu, diogu beldurra, ez ezaguna denari. Hortaz, hemen, antzeko, nik uste dut, teknologia bera ere, ikasi behar dela, osea, ikasi behar da erabiltzen. Eta gero, baita, edukiz betetzen, baina teknologia bera bere erabiltzen. Honekin lotuta, asko ezagutuko duzu, entzun daukingo duzu, Europa mailan zehaztuta daude, zerak, irakasleok izan beharko genituzken, izan beharko genukeen teknologia, gaitasun teknologiko garapen maila. Eta hor baduzkagu bost azpi gaitasun, informazioa, komunikazioa, edukin sortzuntza, segurtasuna eta arazoen ebazpena. Hau buruan izan, nik hemen utziko dut, baina izango da gure urrengo jarduera horretan klabea. Orduan, gogoratu horrek bostak, seguru dakizkizuenak, baina horrek izango dira gure klabe urrengo zerean. Osike, hortze. Irakaslekin lotuta ere, irakaskuntza jardueretan, edo irakaskuntza bai, erabiltzen dugu, garatzen dugunean, Bloomek aspaldia taksonomia bat, eta bere zuen ezaguna izango duzuela ziur nago, zehaztu zuen. Bertan, mailakatu egiten du, irakaskuntza prozesu batean, aditzen bidez edo ekintzen biden, ze ekintza egiten ditugun zailtasun mailaren arabera. Hortaz, lehengo zailtasun maila, behan jartzen du gogoratu izango da, memorizatu adibidez, eta horba dauzko guzera konkretu batzuk, lokalizatu edo lista bat egin, hauek oso garrantzitsuak dira, baina egia da, badago dela maila altuagoak ere, guk behin memorizatua edo lokalizatua daukagunean, edo definitua daukagunean, pasatzen, ulertu dezakegu. Eta ulertzen badugu aplikatzeko gai izango gara. Eta aplikatzeko gai izaten garenean, ebaluatu eta sortu egingo dugu. Kuriosoa da, sortu honek, orain, badagoela gero ikusiko dugun tendentzia bat, eta goizean, agertu danaia, maker mugimendu hori, sorturekin datorrela, eta ez dela hain erraza. Lehen erau komentatzen ari ginela, berak komentatu dit, zera, erurogeita marra markadan, erurogeita markadako Londreseko punkiek, zeukatela hori, egin zuk zurea, egin, eta orduan batzen ziren, eta musika sortzeko, eta beste egunean Sorotan Beleren entrevista bat erentzun nuen, eta esan zuten, jo, guretzako oso kuriosoa zen, hain arrakazta ukitzea, ez genekienean instrumentua jotzen ere, batu ginen, ia zer ateratzen zen handik. Eta hori, ba, agertzen da. Orduan, sortu horrek ere, eman behar dugu zer pentsatu. Taksonomia hau, gaurko garaietara moldatua izan daia aspaldi, eta hor, ekintza edo aditzo horietaz gain, hor baduzkazu ekintza aditzoiek, ba, zehaztuta daude aktibitateak, jarduerak, eta guri interesatzen zaiguna momentu honetan direla erramienta guztiak. Hau da, sortzeko ze erramienta mota erabiltzak egu, eta jartzen duzte adibide batzuk, baina hori gehitu daiteke, pentsatzeko edo, ulertzeko ze erramienta erabiltzak egu, aplikatzeko, eta bar. Hau, irakasleek erabiltzeko, bueno, ba, zera erramienta oso interesgarria da, nik hori iaia zerean, kuadernoan eramango nuke edo zinuntate didaktiko egiteko orduan, ze badakazu edana, hor tatatata bata bestean atzetik. Baina horrez gain ikustu dut ikasleak ere ezagutu dezakeela, hau bere ple hori sortu alizateko. Ikasle guztiek ez dute berdin aplikatzen zerbait, ez dute berdin sortzen zerbait, ez dute berdin ulertzen zerbait, eta mekanismo ezberdinak dituzte. Batzuk oso ondo ikasten dugu dokumentalekin, eta beste batzuk oso ondo ikasten dute testu luzeak irakurtzen, eta hortaz guztionek, eta aukera ezberdinak ematea ikasleari ikusteko kontziente egingo dute. Eta hori da garrantzitsuena, kontzientzia hori hartzea. Bueno, eta horrein eskenengo atalera eta maitzen goaz, metodologia berritzaileak eta material didaktikoak hemen, apur batean nasketa bat egingo dugu, teoria bat aurkeztuko dizuet, eta gero esperientzia pare bat. Hemen badaukazu Jortzi hemen, honek 2004an konektibismoa delako teoria hau zehaztu zuen, definitu zuen, eta bere oinarrian sarean sorketa sorkuntza hori dago. Teoria honek hainbat atal dauzka eta topatu ditzakezu zarean berak idatzetako ze honek era librean idazten dudana orokorrean eta bere zera guztiak bere Twitterren edo zein tokitan jarraitu dezakezue eta pertsona hurbila da zarean, zare barruan eta bere oinarrian dago zare horiek sortzea baina zareak sortzea ikasteko hau da, nik zerbait ikasi behar dudanean nola, ze pertsonekin, ze nola sortzen dudan ingurune hori, ikasteko ingurune hori eta interesaren araberako ingurune hori. Egia da, eta askotan esan hori da, ikastetxe barruko zerek, irakasgaiak, zutere interesak sortzen ikaslengan. Ez dira, ikaslen interes berekoak, baina niri zitzadan interesatzen fizika.
Ez? Baina sortu, guk bai sortu dezakegu fizikaren gaineko interesa, edo beste asignatu baten gaineko interesa, modu hau erabiltzen. Beste modu batean fizikara hurbiltzen. Behar bada, nik ulertu izan manu fizika zerbait garrantzitsua sala zerbait sortzeko, igual bestera batean izango litzateken. Oso kuriosoa da robotikarako dagoen interesa ikasleen artean. Nire alabaren eskolan, robotika estraskolar gisa emoten da, eta bueno, arrakasta itzela dauka. Kuriosoa da, nola robotika estan egunerokotasunean sartzen. Ze horrein bin, ikusiko dugu rengo zerean, horrekin sortu ikaslek garatuko dituzte gaitasun digitalaz gain, beste gaitasun batzuk eta sortu egin ditzakete gauzak, egunerokoak, bukutu daitezkenak. Claro, hemen sortzen dugun sare hori, ikasteko sare hori, eta erabiliko ditugun tresnerien sare hori, horrek badauzka ere zailtasun batzuk, asko. Eta hoien artean bat, babesa. Babes beharra daukago, babes beharra dago, bai ikaslentzako babesa, bai guretzako, oza, irakaslentzako babesa, eta baita konstiente izatea gure buruaren babesa ere mantendu behar dugula. Guk identitate digital bat daukagula, nola eratu nahi dugun identitate digital hori, nola nahi dugun gure datuak kudeatzea, baina hori egiteko jakin egin behar dugu nola kudeatzen diren. Bestela, ezingo dugu inoiz ulertu nola egingo dan hori. Eta babesa behar izan dugu ez bakarrik teknologiarekin, teknologia edo internetekin edo sare sozialekin, babesa behar dugu toki guztietan. Hain arriskutsua da ostiralean gaueko amaiketan Facebooken sartzea edo aldesarretik ez da genola joatea. Babesa behar dugu. Bai? Hori bai, ulertu behar dugu zemotatakoa eta nola izan behar dan. Kolektibismoarekin lotuta, honek teoria honek hau badoa apurtu nahi ditu, aurreko teoriek, edo apurtu bat pausu aurreratu bat eman nahi duk, aurreko teoriek zehazten dituzten zailtasun batekin, limitazio batzuekin, konduktibismoak, konstruktibismotik aurrera, apur bat doala, dio berak, Siemensek bere definizioan. Berak esaten du, informazioa ikusteko, edo informazio baino ikaskuntza ikusteko beste era bat dela, lotuagoa dagoela bizigaren gizartearekin, eta lotuagoa dagoela sarearekin, internetekin. Eta aldi berean apurtzen dela harreman hori bidirekzionala izango dana bakarrik irakasle ikaslearen artean ikasteko orduan. Ikasleak irakaslea izango du erreferente, bai, hori ez da desagertzen, baina horretaz gain izango dituen bat gehiago. Bai? Eta orduan apurtu egiten da bidirekzionala, multidirekzionala bilakatzen delarik. Orduan importanteena, hemen, bueno, web 2.0ko oinarritzen da eta bere printzipioetan, banatu behar dugunaren printzipioan, jaso eta eman egiten dugunaren printzipioan, eta bueno, honekin lotuta ere materialgintzan adibidez lizentzien mundua importantea da jakitea, zer egin dezakegun, zerrez, ze lizentzia daukagun egiteko, zer erabili dezakegun besteena eta zerrez edo nola, ze besteen erabili daiteke, baina modu ezberdinetan, orduan importantea da ere hori oso argi izatea. Eta batez ere berak dio, importantea dela jakitea, eta bai jakitea, ze konexio egiten dugun gure ikasketa sare hoiek sortzeko, bai eratzeko. Orduan, bueno, berak dio, ba, ikasleak 21. mendean horrela ikasten dutela. Ez bakarrik hizkuntza sistema eta irakaslekin, baizik eta sortzen dituzten sare guzti hoiekin. Eta horre badago adibidez MOOC mugimendua, XMOOC direlako mugimendu hori. Bueno, hemen lengo berdina, konektibismoarekin lotuta teknologia, ikaskuntza, jakinduria, azken finean lehen esan duguna, edukiak, teknologia eta metodologiak edo pedagogia. Bai, TEPAK hori, azken finean hemen ere, islatzen da. Eta, aurrerago eginda ere, ikasleen plea edo personal learning environment hori ere horrela dago. Azken finean, nik informazioa jaso, nola moldatu eta eman. Bai, hiru oinarri hoien gainean. Eta orain, bi tendentzia edo, bueno, esperientzia bat eta tendentzia bat. Hemen daukazue Makers Space, hau da, bueno, maker komunitateak sortutako logotako bat. Eta hauek, bueno, azken tendentzia bat da, ez hain berria, baina egia da, estatu mailan eta gure ingurune hurbilean ez dagoela oso garatua oraindik. Horizon informeak 2016an eta gomendatzen dizkizuet informe hauek eskuragarri izatea, ze oso interesgarriak dira batez ere zehazten dituelako gutxi goraberako urteak. Zenbatera gertatuko da urte hau. Berak zehazten du azkenengo txosten honetan 2-3 urtetan makers mugimendu hau sartu egingo dela edo sartu beharko litzatekeela hezkuntza munduan. Zer esan nahi du honek? Makers egin. Egin ezazue. Gogoratzen duzue sortu hori, Blumen taxonomiaren sortu.
Baina egin nola, egin gauza, ikutu daitezken gauza, tangibleak. Benetan, ikusi nahi dut zein den emaitza. Nola bait da, softwaretek eta hardwareterako bide hori luzatu. Bai? Horein arte, asko egin da robotikaren gainean, zera, nola sortu softwareren barruan, baina ez da egon emaitza, ukitzen dugun emaitzarik. Hala ere, gure bizitzaren euneko, egun baten, euneko estot dala loro eta gozta, eta ez dakit, orain buruz ari naiz, atzo irakurren artikulu batean, ikutzen ditugun gauzekin dago egin dago altzatzen garenean, bai, mobila hartzen dugu, baina mobila ikutzen dugu, Osea, sartzen gara barrua, baina zerbait ikutzen dugu, agina garbitzen ditugu, eta ikutzen dugu. Orduan, oso interesgarria da, ikutze hori, ere, zera sisteman, jakin, zela da, ikaskuntza, gure ikaskuntza zera izateko. Benetan, ulergarria nola bait. Bai, ez dala gelditzen beti abstrakzio mailan, baizik eta heltzen gara egitera. Beraiek, Maker Community honek, 2014an horrela definitzen zuen beraien mugimendua, eta esaten zuten, que era la generación web creando cosas físicas en lugar de solo píxeles en pantalla. De acuerdo con Media Lab de MIT, los makers tratan a los átomos como a los bits, utilizando las poderosas herramientas de la industria del software para revolucionar la forma en que hacemos objetos tangibles. Orduan, azkenengo emaitza, ukutzen izango da. Hau, oso lotua edo apur bat lotua, nik ikusi dudanagatik lotua dago, nolabait gauzen internetarekin, internet de las cosas, ere, hortik badoa. Ematen du, azkenean gai izango garela, edo gai izango direla, etorkizuneko belaunaldiak, gauza programatzen. Adibidez, edo zein niretzeko zerbait temperatura bajatzen danean, bozigo daitela, nik programatuko dut. Osa, gai izango direla programazioa erabiltzen egunerokotasunean. Eta azkenean sortzen ere gauza tangibleak, ikutu ditzak egun gauzak. Eta, bueno, horre ere badaude hiru deko zera horiek, impresorak, eta baina beti ere ez da danok berdin sortzeko, zede irudeko impresoran danok berdin lortuko dugu botila hau, berdina. Baina honekik lortu nahi dagoena da, bale, nik jakingo dut nahikoa, nahi dudan botila era, osea, nirea izango da emedi betik lodiagoa programatzeko eta agertu daiten. Eta ez berdina izango da. Horrek, hau ere lotua dago hezkuntza mailan proiektuetan oinarritutako metodologia horiekin. Proiektu bat, helburu bat izango da zerbait sortzea, eta zerbait sortzeko horretan pausu ezberdinak emango ditugu, baien artean programazioa edo dena dalakoa. Eta hemen, klaro, ni hizkuntzatetik nator, zan, nik programazio ez dakit. Orduan, adios, banoa. Ez dakit gehiago, lo dejo. Ez. Honekin lotut, osea, eta orduan, ekarri dizuedan beste esperientzia hau da, guk unibertsitatean egin dugun esperientzia bat. Beste tendentzia horietako bat mobile learning daukagu, mobile learning edo aprendizaje mobilidad, eta horre, bueno, ba, landu genituen hainbat gauza, eta ikusi daitezke, eta egunero sortzen dira berriak, app edo aplikazio berriak. Denok erabilitzakegu aplikazio bat gure kuaderno, irakasle kuadernoa telefonoa eukitzeko edo erabiltzeko, edo tabletean, edo dispositibo guztietan, eta egunero sortzen dira aplikazioak. Eta gainera, ez dituzte bakarrik enpresandiak sortzen. Aplikazioak sortzen ditugu jente askok. Eta hor, bueno, erabilpen zera ezberdinak daude. Tarduan guk hori ikusita, eta ikusita mobile learning hau guk klasean asaltzen genuela, kontatuan jarri ginen ingenieritza eskolarekin. Ze, sortu nahi genituen hezkuntzara bideratuta eta irakasle izango direnek sortutako behar izanen arabera apak. Eta orduan, egin duguna izan da gure helburua, izan zan kontaktuan jartzea ingenieritza telematikako ikasleak eta magisteritzako ikasleak ze etorkizunean ere lan egin dezakete batera sortzeko feria del app delako hemen daukazu hezkuntzarako bigarren azoka bi edizio egin ditugulako eta horretarako taldeaka sortu behar zuten aplikazio bat hizkuntzak testu inguru ezberdinetan lantzeko aplikazio bat magisteritzakoek zekiten programazioaz, baina telematikakoek bai, asko. Orduan, batu, ez dira ikusi bain ere, prozesu osoan ez dira ikusten, lau hilabetetan zehar egiten dute, eta ez dira ikusten azkenengo feria egunera arte. Dena banatuta gaude, batzuk lehioan eta beste batzuk hemen behan, Bilbon, hortaz, dena egiten dute, edo telefono bidez, WhatsApp, Skype, nahi duten eran, baina ez dira, ezin dira elkar ikusi, ez dira batzen. Orduan, beraiek egin bakoitzak daukaten jakinduria, nolabait konpartitu egiten dute, magisteritzatik egiten dutena da behar izana, kontestuari dagokion behar izanak, hizkuntza behar izanak eta metodologia edo ikasketa horrek dituen behar izanak zehaztu, eta planifikatu eta diseinatu apa. Hoiek jartzen dira kontaktuan dakiten egin,
eta pasatzen diete planifikazio hori, diseinu hori. Eta diseinu horrekin besteak hasten dira eraikitzen teknikoki apa. Eta bitartean joan behar dira bata besteari azaltzen nola doazen egiten gauzak. Dira laugarren mailako ikasleak gure kasuan eta besteak masterrekoak, eta orduan doaz azaltzen beren artean, eta hor daukazu hori nire telefonoa da, eta hor dauzkazue sortu dituzten app ezberdinak, hor badago bat kirolari alta kompetizion, zain da euskera zuri, bai, kirolari hoientzako sortutako app bat, adibidez, ba, kirolari hoiek alta kompetizion derako kirolari horiek doazenean beste herrialde batzuetara, ban, entrenatzera, eta gozaiek, bueno, ba, hizkuntza, lehengo hizkuntza hori, ikasteko, ba, lehengo app bat, errefuxiatuei bideratutako app bat, hemen teknologia ezberdinak erabiltzen genituen, Google, baina danak era libre batean, erabila itezkenak edo doakoak direnak. Google App edo bestelako libre batzuk ere. Adibidez, errefuxiatuenean, beraiek sortu zuten app hau, eta errefuxiatuak etortzen zirenean, ba, beraien jeitzizakete telefono batera, eta bertan, herri, tokatzen zaizun herrian, agertzen zaizu Google Apps bidez herriko mapa, eta toki berezi batzuk, ba, beraientzako interesgarriak, udaletzea, medikuko, ba, bueno, maulategia, eskola, eta orduan, joan zintezke tokietetera, eta badakizu nola joan, ze benetako zure herriko mapa da, eta bertan behar dituzun hizkuntza zerak, ezaguerak, edo ara agertzen zaizkizu eta badaukazu gero ba hoiek erabiltzeko eta praktikatzeko modua, ba inkest, gero testak badaude, badaude jolasak horren barruan, osea alde metodologikoa irakasle izango diren hauek zehaztu zuten, hortaz nahiko berritzailea da eta alde teknikoa besteek. Baina, feria egunean edozeinek erantzun dezake edozer. Eta horrela ebaluatzen ditugu. Ebaluatzen ditugu bion artean, bueno, bi hiru irakasleen artean eta ebaluatzen ditugu danak. Hortaz, denek jakin behar dute behintzat gutxiengo zerbait besteen lanari buruz. Eta orduan horrela, ba, sortu ditugu hainbat, hainbat. Eta benetan, esperientzia oso kurioso da, eta nik oraindik ez dakit programatzen. Bueno, eta orain zer egingo dugu, orain noragoaz. Bueno, ba, hau da galdera. Orain, gogoratu dezagun, lehen esan dugun galdera zan, ia gaurko edo torkizunerako erronka zen. Ia, ikusi dugun guztiarekin atzoko erronka daia, ikastetxeak digitalizatzea. Ezinbesteko erronka, eta guk nahi duguna da hemen sortu lehengo sare bat hau azteko. Planifikazio ikastetzeko, ikastetxeak digitalizatzeko planifikazio hau ba, bideratzeko nola bait. Horretarako, prestatu dugun dinamika, hau da, epa, sortu dugu webgune hau, eta webgune honetan orgoian badauzkazue bost ataloe hoiek, dikkomek, zehazten dituenak azpigaitasun bezala. Informazioa, komunikazioa, edukion sorkuntza, segurtasuna eta arazoen ebazpena. Klikatzen baduzu eta ona dauka, zuen gailuetatik eta sartu zintezkete, klikatzen baduzu bakoitzean, agertuko zaizue bideo bat, edo testu txiki-txiki bat, normalean ez da bideoak minutu batzuk, bat, minutu eta erdi, eta bean galdera batzuk. Gure asmoa da, orain, ordu betean edo, taldeka, zaudeten bezala, hausnartzea edo gogoeta egitea ikastetxeak digitalizatzeko dauzkagun zailtasunez, dauzkagun beldurrez, dauzkagun bueno, benetan gaitasunez ere bai, gaitasun gai bagara. Hortan dauzkagun gaitasunez, dauzkagun baina irakaskuntzari begira, hau da. Hemen bost hauek dizkomekoak dira. Eta guk hemen zehaztu ditugu hasieran irakasleak, ikasleak, materialak eta metodologia. Ez dugu beste guztia, bestelakoak utzi ditugu kanpoan. Orduan, da apur bat, kontuan eukin da bakoitza, zer hauek, zer behar izan daukagun, zer beldur, zer sentimendu, zer horren ganean hausnartzea, gogo eta egitea. Horretarako, gure proposamena da, talde bakoitzean, joatea, gitzinaka ikusten hemen jarri ditugun bideoak, eta behan agertzen zizkizuen galderak, erreferentzi gisa hartzen hausnarketarako. Ez dira galderak erantzun behar, eh? Baizik eta erreferentzi gisa hartu informazio atal honen azpian, kompetentzia digitalaren informazio atal honen azpian, gogoeta egiteko. Eta gogoeta amaituta daukazuenean, hor badaukazue hashtaga, informazio janaria, eta hashtag horren barruan, zuen taldean heldu zareten ondorioa hor islatu. Bi printzipioz, bi aukera daude. Bi aukera daude. Plana izango litzateke Twitterren bitartez, txio bat egitea, eta 144 karakteretan nolabait, ba, hemen, 144 karakteretan nolabait, ba, botatzea, hausnarketa hori, badakigu gutxi dela,
baina helburu da nolabait sintetizatzea, hortik ateratzen dan, ezta. Talderen batean Twitterrik ez balego, bigarren aukera izango litzateke plan B nolabait, ba bertan klik egiten badozue, ba hemen ekarpena egitea. Vale, estego beste munduko misterio hori drivera batera doa eta zuek pentsatzen duzuen taldean zaudetela, ba hor egiten duzu ekarpena. Eta listo. Bakarri gauzatxu bet, azalduko dutxue lehenengo bideo bakarri, bale? Ziurrenik apatzuei helduko zitzaizuen bideo hau, WhatsAppen bitartez, ezta? Ba, bideo bat, zelan egiten den janaria, eta, bueno. Ja, askotan, bakigu, sarean dagoen eta mobilizatu egiten den informazioa, ba, egitza atartzen dugula, baina beste batzutan, ez. Eta hori kontrastatzeko, ba, iturritara jo behar dugu, ezta? Bueno, horren inguruko osnarketa bat da, bale, sarrera modua. Eta, listo, gu emetik gongo gara, jongo gara maiz, eta zer behar zitze egiten. Eta, zehaztuko dugu denpora. Ordu bete, bostak eta laur denetan, ipiniko dugu amankomunean, hau da, ikusiko ditugu zuek egindako txio hoiek, eta joan pentsantzen ian hemen artistarik edo dauen, hor jarri dugun muralean, joaten garen ondori hoiek irudikatzeko, edo literatura munduko norbait, edo ez dakit, hor zehozer laburra, gero hori danok eraman dezagun gure mugikorrean argazki batekin, gogoratzeko hemen bizi izan duguna. Vale, orduan, ordu la, ordu bete. Eskerrik asko, ala ba.